Arratsaldeon San Ferminetako bigarren egunean, egun handia San Fermin Santuaren eguna baita, uztailaren 7, eta ikusten dituzu peinen atariak ordu hauetan, zezenetara joan aurretik, borborka ziurrenik bazkari ugari izan dira gaur peinetan, hemen atzean duguna Naitasuna peina da, eta hor, ohiko urtean zehar, Kalisto taberna izan ohi denean, San Fermin peinak du bere egoitza, Aldezarrean, eta, bueno, besterik gabe, batzuk atzo lanean egon ziren iluntzean, gaur rajearekin daude, hor dugu hasier, ikusiko duzuen nola ibili den, eta gu, goizean goiz esnatu gara, prozesioan ibili gara, borrokan ibili gara ere udaltzaingoarekin, eta batez ere giro ona nagusi izan da. Zurrunkatu zame, txakabestuz gora bera kaletidua. Ikusten duzue, sekulako jendetza bildu da erraldoien inguruan, aur, gazte eta helduak, atabal eta dultzainaren soinuaren inguruan dantzan. Bi oso baten auzpoa, bihurtzen da neure trikitisa. Kanta horitikan egualdera, ume txiki baten irrifarra. La urte dara matzate herri San Ferminak girotzen, Iruñako 9 egun hauei musika eta erritmo jartzen, eta gaurkoan hauek ezagutzera etorri gara bertara. Herri oso baten auzpoa, bihurtzen da neure trikitisa. Kanta horitikan egualdera, ume txiki baten irrifarra. Herri San Ferminen bi guneetan ez da janarik falta, eta horren adibide argia hementxe ikusten ditugun pizza horiek garoa da. Pizza hauek egiteaz arduratzen dena 9 egun hauetan, eta berarekin egoteko aukera izango dugu. Kaixo Garoa, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, ikusten dugu hemen jendeak eran bai, baina gosetuta ere etorriko da, ezta? Bai, oso gosetuta, bai. Gainera gaur egon dira 11etakoak, baina ez bazkaririk egon, ja pizzak hasi gara lehenago ematen. Beraz, saltzen dira pizzak barra hemen imaginatzen. Bai, orain atxalde gauean pizzak eta taloak salduko dira. Eta zer eratako pizzak prestatzen dituzu hemen? Baditugu 5 motatakoak, badugu veganoa, vegeta, eta gero ja haragiarekin eta laugazta. Oso ondo, eta zer arituko zarete 9 egun hauetan, hemen pizzak egin eta egin? Egin. Ia 24 orduz esan daiteke? Bueno, gu gauetan bakarrik, eguerditan. Zuek gauetan? Bai, eguerditan badaude bazkariak, menuak, pizza gauetan. Eta gainera esan diazu pizzaz gain ere taloak ere eskaintzen dituzuela beste txoko batean. Alpizako kuadrilla bat eta taloak daude. Begira, Alpizako kuadrilla horrengana joango gara, taloak nola egiten dituzten deskubritzera. Eskerrik asko, Garoa. Ume txiki baten irrifarra, ume txiki baten irrifarra. Beno, Iruñeako kaleetan sekulako beroa egiten du, baina hemen oraindik bero gehiago, kaixo Julen? Kaixo, atxaldeon. Bueno, herrigunean ikusten dute pizzaz gain taloak ere egiten dituzuela. Bai, nik uste eta orten itezgarria zela alde bat sartzea gluten gabekoa, orduan, pentsatu genuen taloak egokia izango litzatekela jai hontan sartzea. Beraz, glutenik gabeko taloak eskaintzen, taloak ez dauka glutenik. Hori da, norma ez duke eduki beharko, baina beti botan zaio zerbait, kalidadea pajua dela eta guk hemen ekarri dugu kalidade altuko harto bat, harto berezi bat labean xigortua, beste gauza bat. Eta zuek Alkizatik zatozte, kasu honetan? Ni Alkizatik, hemen batzuk Laudiotik, beste bat Iruñakoa. Beraz, Euskal Herri osoko taldea daukazu hemen? Bai, hemen gaude taldea denetik gara hemen. Eta taloak Santo Tomasetatik saltzen aldira hemen? Bai, beste jai berezietan ere taloa ateratzen da. Santo Tomas da hundiena, taloaren jaia, baina gero taloa baditu bere
egunak eta bere tokiak. Eta hemen eskatzen alda momentuz, lehenengo egun hontan. Bai, gaur eskatzen ari da nahikotxo. Hasieran batez ere, meriendak eta emateko, talo bastante atera ditugu, orain jetxira, gero nik uste eta farik emateko igoko dela. Eta hemen ikusten duguztuk masa egina duzula, eta makina honetan, ez dakit, esplikatu guzu, zer egiten duzu? Bai, makina hau da, bueno, taloare pixka bat, berrikuntza bat emateagatik, ez? Beti ikusten dugu, ematen dugu, bueno, pues, batukada bat, ez? Timbala jotzen, eta bazen garaia norbaitek ateratzeko zerbait modernoa taloak azkar egiteko, perfecto egiteko, eta, bueno, hau da gure teknika, edo gure nola izateko modua taloak egiteko. Nola ditzen zara? Iratxe nahi. Iratxe, bueno, kuadrilla ederrarekin etorri zara, Bai, zara? Barainingua. Barainaingoa, bueno, egin publizidadea zure herrian inguruan. Ze? Egin publizidadea, jendea baraina Barainain oso ona da, primera. Arreta ematen dut, Barainain oso ona dela, Bai, eta... zuk ezagutzen duzu Barainain? Bai. Ez naiz Barainaingoa, baina... Ba, dirudi, Ados nago. Barainaingo turismo agentzia dirudizue. Barainainen, ez. Ez dago turismo agentziarik? Nik pentsatzen dut ezetxe, Errautxetatik berragertuak arrotasunez garrasika Iruñerrian Eta hemen aulkian ikusten duzuen senyorito hau, gure lankide izan dagoa ez da? Bai, duela demoratxo bat. Zure izena zein da? Unai, bertako zara Iruñerra? Bai, hemengoa, Iruñekoa bai. Ba, begira, zuri errelebo hartu dituten lankideekin gabiltza hori lanean? Zenbat urte ditut zure ustez, hemen eserita? Plazaren herrian eserita. Ba, desente ez dakit, berrogeita... Berrogei, galdetu hauei, zenbat urte, botatzen dizkidate. Ze ari zara hemen dagoen berbenako giro honekin, hemen zu bakarri plaza erdian eserita? Que soy mayor, ya. Ezin dudala gehiago, lehenengo eguna eta ja, hola, plazaren herrian eserita. Horda, zer egiten zenuen Amaika Telebista? Dimito. Eskerrik asko Unai. Niretzako izan da, pues, miresmen bat, ez? Ez dakit nola esan, baina gustatu zait asko aurten... Conga hasta las cejas, bra. Batzuk bai, beste batzuk ez. Gu behitza txitxo gabiltza, ez da? Bueno, dena den zintzo bai ala ez, gustatzen zaidana nire da. Oso gustora, hemen aize pixka batekin eta oso Bai, ez da, goizean berogi, baina gaur behintzat arratsaldean... Terraza batean egon gera luze eta atea gara berandu eta... Udaletxeko plazan etzan eta ibili txukun zabiltzat eta... Ez da adina ez dugulako, da maite ez dugulako. Noski bai, Beste pan bat nahiago dugulako. Bakearen jabea denokara Borrokaren bidean bakea da Borrokaren... Ez, zure ustez, Ander, hemen daukat lagun bat, etena... Ander, etorri honea? Baina, zergatik ematen dio jendeari hainbeste beldur telebistan ateratzea? Ez dakit, ez dago lago moskorra edo... Hau Amaika Telebista dela, ez dela Televisión Española. Hola, es que a tomar por culo, me cago en Dios. Bai, ados nago. Maiten gura bada, izan bebi gurea Herri honeko para Oso bat ondoren urrena garaipen bat gero bestea Amaika Telebista zuen zerbitzura, hauek galdera bat eskatu dute, edo elkartzketat da, guk eskainiko dizuegu. Zer moduz? Ondo, Nunga zatezuek? ni Zumaiarra. Zumaiarra, lehenengo egun hau bintzat, ze? Ondo, pozik? Lehenengo aldia etortzen naizena eta... Bai, etzina sekula ibili hemen. Eta zer moduz San Ferminetan hemengo gune honetan, ondo? Oindik etzat iritsi ere egin. Ondo, baina jende asko da eta bero asko. Gaina egualdiak akompaina egiteu eta kriston berua egiteu. Oso nerviosa zaude kamera aurrean, Beno, ikusten duzu herri San Ferminak bi gune hauzka, eta hemen behintzat sekulako giroa dago, Denokara, herri honen bidea borroka
festa duzu gainean, Oso ongi, oso ongi. Herri honen bidea borrokada, bakearen jabea denokara. Borrokaren bidean bakea da, borrokaren xede. Aizue, nik ere sekulako beroa daukat, nun lortu ezaket horrelako bat? Nun lortu ezaket horrelako abaniko bat, kaixo? Ez diate kasurik egiten. Bidean bakea da, borrokaren xedea. Beno eta zuen baimenarekin hemen festan geratuko gara, eskerrik asko, begira, jendea Hamaika telebista animatzen. Ez azte honenak, hau da telebista, herriko telebista, Hamaika telebista, ni ETV, ni Antenates, ni hostias, Hamaika telebista, hau entzun behar da, hau ikusi behar da. Handia ez azte, hola San Fermin! Denokara, herri honen bidea borrokada, bakearen jabea denokara. Borrokaren bidean bakea da, borrokaren xedea denokara. Herri honen bidea borrokada, bakearen jabea denokara. Beno eta zuen baimenarekin gu hemen festan geratuko gara herri San Ferminetako gune honetan. Orain Josurekin utziko zaituztegu bihar arte muxo handi bat.
prozesioa bukatu berri dela, edo bintzate mezara sartu direla, Itziar Gomez zinegotziarekin topo egin dugu, eguerdion Itziar. Eguerdion guztioi, bai. Bai, festetako ja lehenengo eguna igarota, ze giro edo ze susmo? Giro aparta, betiko moduan, zein Iruñak badaki ospatzen gure festak, alaitasunaz, beruarekin ere, zen beti eskertzen da, eta bastez ere errespetuarekin, hori da importanteena, eta momentuz oso ongi goaz. Bai, ikusi genuen atzo nola debeku guztien gainetik, ikurriña bertan egon zen, eta gero udaletxan tirabira batzuk egon ziren, udaltzaingoaren partetik. Bai, atzo Enrique Maiak adierazi zuen argi eta garbi, zenolako mandatua izan zuen udaltzaingoei bidalitakoa, eta niretzat gogorrena izan zen zinegotzion jasotako tratu txarra, ez? Nola edoala, gure dignitatea kolokan jarriz, eta hori da onartu ezin duguna onartu, eta erabat salagarria. Bai. Eta ja girora bueltatuta, festa egun pila bat gelditzen dira oraindik bigarren eguna dugu. Akto ekimen ofizial gehiago dituzu, ala ja libratzen zara eta ja herritar bilakatzen zara. Bueno, herritar gara beti, udaletxe barruan ere herritarra gara, eta gainera gure ordezkapena hori da hain zuzen ere, eta baina bai, ekimen ofizialak eta ez bakarrik ofizialak baizik eta komunikabideekiko harremana, egunero tertuliaren bat daukagu, beti badago zeo zer udaletxean, baina 6 eta 7 pasata askoz lasaiago. Ja, amaitzeko, gelditzen denetik zein da zure momentikoa? Pues oraingo honetan, momentu honetan, 10-takoa, gainera gogoz, ez? Eta faltatzen denen artean, oraintxe hemendik ordu batera edo biziko dugun momentikoa, hain zuzen ere katedralean egiten dena, ez? Gabriela Eskila aurten 500 urte betetzen dituela, nik uste dut zeo zer berezia dagoela, eta batez ere Pamplonesaren urteurrena, ez? Nik uste dut, badiela gauzak ospatzeko moduan, eta momentiko berezia izango da urtengoa. Mila esker eta hon egingo sarian, bale? Eskerrik asko zuei. Aspaldiko eztabaida baldin bada ere, azken urteetan indarra hartzen ari da, Sanferminetan zezenketak, bai? Ala ez. Oso eztabaida potoloa da, Nafarroako hiriburuan, jarrera ezberdinak sutsuki defendatzen direlako. Eta guk, kalera irten eta iritzi guzti horiek inkesta honetan bildu nahi ditugu. Zezenketen aldeko bat, ez? Zezenketen aldeko bat. Akit animaliak, mendian eta libre. Zezenketak bai? Ez, esango nukenik. Ez zara inoiz egon? Egon izan nintzen, bai, aspaldi, baina gero hartu nuen erabakia berriro ez bertaratzeko. Zuk uste duzu badiala posible dela zezenketari gabeko Sanfermin? Posible dira, noski baietz. Bai. Nola, ordutegi horretan bestelako kontuak antolatuz eta bestelako aldaketak bultzatuz. Bere garaian aitortuko dut, nire peinarekin zezenketara joan izan naiz, baina gaur egun ez dut uste hori batere normala denik, eta uste jendarte honetan aurrera egin behar dugula, hausnarketa hori eman eta eztabaida eta ondorioak aplikatu, eta uste dut egun Iruñean igual zezenak egon behar dira entzierrorako eta baina arratsalderako bestelako aukera asko existitzen dela, ez? Eta uste duzu posiblea dela zezenketarik gabeko Sanfermin? Sanferminak, ostras, zezenei oso lotuak, ez, daude. Baina posible bai, dena da posible, zergatik ez, bai. Zuk zeitzen duzu Sanferminetan zezenketen orduan? Zezenketen orduan, momentu honetan txikitxoarekin egon, tokatuko zait, bai. Aurreko guneko parranda, indarrek hartu, gero arratsalde gau parterako. Fiesta. Horixe. Ze alternatiba, ikusten dituzuzuk zezen? Eltxe bertan, Oplazan, baditugu 11 aukera, arratsalde antitaurinoa kantratuta, bai hemen bai Errekoleta plazan, eta bestelako egitaraua dago. Eta nik askotan ez daten duan ere Sanferminetan, kalera ateratzea besterik ez dago, eta kalean edozer gauza topatzen duzu. Min txikiago bat egingo nukenik, eta desproposito bat iruditzen zait, oso janari asko, festa asko, gehiegi dena. Eta animalirik gabe, ere egin dezakegu festa, noski baiet. Kaixo! Onegi, noizu kafea prestu zidimute. Zezenketak, bai, ala.
Jo, que cabrones. Matizatu daiteke galdera. Matizatu zuk erantzuna. Vale, nahi duenak bai, nahi duenak ez, baino nik uste dut erortzear direla. Euskaldun izatea bezalako dudaririk ez da. Hemen ez dago euskararako askatasunaren aldeko itxaron. Bueno, hemen aurkitu dugu nire familia, eta zer moduz? Ongi, Janik Sanferminak agurtzen. Bihar oporretara goaz eta jazta nahikoa, bai. Eta atzo? Atzo oso ongi, 5 urte eta gero atera gabe, amatasuna dela eta asko disfrutatu nuen lagunekin. Bai. Eta ze gaueko ordu txikiak arte edo? Ba, ez pentsa, goizeko 9:00 11:00 gelditu, eta gero ja gaueko 11:00 etxera. Nola ikusi zenuen giroa? Polita, baino asteburua zen ez larun bat, eta kriston eguraldiak egiten zuenez, jende gehiegi, baino asko disfrutatu nuen, oso ongi. Vale, oso ondo pasa. Agur. Guztion lure eta guztion zaru, horregatik maite dugu izugarri, eta gehiago baita ezakegu, gano asko baita. Ikastera eta erakustera. Bueno, hau da, Sanferminetako kasi zita obligatoria bat, ez? Hemen gune hau. Bai, oso ondo. Izugarrizko egun polita gara pasatzen. Jendea, kriston ambientea, eta hau plan orokorra egin dugu goizen etorri gara Donostitik. Entzierra ikusi dugu, balkoi batetik. Gero dantzara joan gara kasinora, txokolate hartu dugu. Eta orain ari gara 11:00 egiten. Bai, prozesioa ikusteko astirik izan duzue? Baita, ikusi dugu. Katedralara joan gara, eta gero beste elizatik atera dute de santua, bueno, guztian. Zezenak ikustea, bai. Arratzaldean zezenak ikustera goaz, baita. Sol edo sombra? Sombra. Ez gara hain gazteak, ja. Bera ez, baina honi bai, eta berarekin nolani joan, ni horregatik. Vale. Oie, oso ondo pasa, ikusi dute, kasi iruindarrak zaretez egin duzu kompleto. Izugarria, oso egun politari da bastatzen, eta lagun batzuekin eta gustora, oso gustora. Eta urte berrian hori da. Bueno, oie, bai, urte berrian, hemen Iruña urtea azten da, Uztailaren 6an. Orduan, oie, ederki pasa, bale? Hori da. Eta ongi jan, zezen eta joan aurretik, bestela gero merienda, edariaz, dena daukagu programatua izugarri hori. Vale. Asko. Hemen euskaldun izatea bezalako dudaririk ez da. Eta eguneko igual unerik potoloenetako atamaitu dela, hemen gaude timbalero, eta zuen laborez, klarinez y timbales, ez? Oide. Bai, eta zer moduz doaz festak? Oso ondo. Atzo gauean hobe. Bai, eta gaur goiza?
gaur goizean. Zuk ez duzu putza egin behar, baina honek igual putza egin behar du. Flojixo xamar, segun ze ikin dena arratsaldean, no? Ongi, pasatzen dago ongi. Ni egin egin zuen galdera bat, atzo iruditu zitzaigun, txupinazo aurretik esen utela... Bai, joen genuen, baina... Bai, eske ez iguten itxoin. Eske ez iguten itxoin. Pizka desmadre egon zen udaletxean. Ez dakiz gertatu zen, baina pizka desmadre. Desmadre, eta festa guztiak lana. Bai, egun guztitan lana. Arduratsu, atera gabe, zintxo, etxean, goiz, eta lan egin. Zein da zuentzat festetako momenturik politen, onena? Atzokoa, txupinazoko egunea. Bai, txupinazoa, balkoira atera, eta hola jendea ikusi, entzun, eta giroa, pasada. Eta iazken galdera traje horiek, garestiak izango dira, zuek ordaintzen dituzue? Ez, hori udaletxekoa dira. Bai. Neko antzinekoak dira, eta batzuk badia berrituak daudenak eta beste batzuk mantenintzen direnak, adibidez hau nahiko zaharra da, eta hau berez udaletxekoa da. Bueno, oie, eskerrik asko eta ondo segi festan, ikusiko gara. Ondo pasa, Ikusten duzu posible, San Fermin batzuk zezenketari gabe? Bai, nire uste San Ferminak ez dira beharrezkoak, badaude gauza gehiago. San Ferminak ez dira beharrezkoak? Zezenak, barkatu zezenak. Zezenketak, bai! Ez, inoiz ez. Eta entzierroa ez da ere, biak enduko nituzke. Peinak hor dauden bitartean egongo dira, fijo. Eta zer egin behar dugu, ze alternatiba edo ikusten duzu horrekin bukatzen? Korridaren orduetan kalera atera eta gauza kalean egin, plazetan eta zezen plazatik urrun. Gainera, joaten den jendea plazara ez da zezenak ikustera joaten da juergara txarangarekin eta jazta. Eta ze alternatiba ikusten dituzuzuk edo proposatuko zenuke zezenketekin bukatzeko? Ze gaur egun ondinokan nahiko indarra du. Plazan, por ejemplo, egitea jinkanak peinen artean eta gauza horrelak, izango zen entretengarri gehiago. Zuk ikusten duzu posible gainera aukera horrekin, nahi duenak bai, nahi duenak ez, eroriko dira zezenketak? Nik uste baietz, eta ez dakit evoluzioa horretara dijoa. Ez nahi gustatu zitzaidan, duela hilabete bat edo entzun nion Iruñako alkate ohiari, Joseba Sironi, esan ez zezenketak direla 19. mendeko ikuskizun bat, gaur egun inork ez zituela programatuko jarduera berri moduan, ez? Orduan, hausnarketa horretatik, ez da sortuko zezenketarik eta nik uste hiltzear doan mugimendu bat da. Egon zara inoiz zezenketetan? Ez naiz egon, ez? Ez, benetan, Iruñakoa zara? Bai, Iruñakoa. Posiblea da ere, Iruñakoa izatea eta zezenketan ez egotea. Bai. Joaten zara? Bai, ni joaten naiz. Baina, ala ere ez dute erresistentzia taurinoa ez da ere defendatzen, Nik uste horrek enrokatzen dituela posturak. Ez nuke ulertuko debeku bat, eta ez nuke ulertuko ere bai resistentzia ez du. Tauromakia eta zezenketen movida berez eroriko den gauza batera. Bueno, eztabaida kalean dago zezenketak bai, ez? Argi dago, belaunaldi berriek ez dituztela zezenketak hain ezinbestekoak ikusten San Ferminetan, eta gehienontzat bere pisuz eroriko diela. Orduan, ikusiko alditugu zezenketari gabeko San Ferminak. Bi,